Hori Ibai naiz, eta hor da Euskal Jaia hemen Aldezarrean, Iruñan. Eta hemen elkartu gara Aldezarreko jaldunak, Arrosadiako jaldunak, eta Arangurengo bilo jaldunak. Eta hori, etera gara Navarreriatik, jitsi gara Udaletxe plazara, hortik Jarautara, Jarautatik San Francisco enparantzara, eta hortik San Nikolasetik Gaztelu enparantzara, eta hau da estafeta kalea, eta orain ordu batan geratu gara guztiok Udaletxe plazan, eta elkartuko gara erraldoiekin, eta kale jira gehiagorekin, eta gero zer gertatuko den. Eta gero Bazkaritxo, eta Arratxaldez gehiago? Arratxaldez bai, baina joaldunik gabe. Arratxaldean, beste arroparekin. Bai. Eta, beste gauza bat, ekainaren 18an da Euskal Herriko joaldunen biltzarra, eta egingo da Mutiloan. Eta hori, gomiatzen ditugu hori Euskal Herri guztiko joaldunak etortzeko.
izan da, eta bada oraindik ere. Baina zorionekoak gu, alkate euskalduna dugu, eta ez antzi, iaz guk iragarri bezala da alkatea euskalduna. Aurten beste predikzio bat, helduen urtean Ikurriña udaletxeko balkoian. Horregatik, aurten bagenuen zer ospatu, euskarazko uhinak administrazioaren baimenarekin adituko ditugulako. Legeek ez euskalduntza duten eremuan, euskaraz ikasteko eskubidea bermatuko du gobernuak, eta ari da poliki-poliki aldaketa zabaltzen. Baina gure amorrua berpiztu nahi izan dute instituzioetatik kanpoko botereek. Lehen ez genuen onartzen euskararen aurkako erasorik, eta orain ez da ere, ez! Parez pare izanen gaituzte, aurrek euskaraz ikasteko eskubidea bermaturik izan arte, ezein epaileren gainetik. Aurrez aurre izanen gaituzte lurralde telebista digitaleko euskarazko seinale batzuk iluntzen dituzten guztietan. Aski da, utzi euskara bakean eta utzi euskaldunak bakean behingoz. Baina irri egiteko eguna du gaur, irribarrez ere hortzak erakusten dizkiogulako euskararen etsai guztiei. Beraz, animo eta gora bihotzak, hartu martxa eta altxa plazaz plaza, hartu martxa egin dantza, ez egin zalantza, hartu arnasa eta altxa plazaz plaza, hartu martxa egin dantza, gora euskal jaia eta gora Iruña euskalduna!
Zubia naiz, Euskal Jaiaren antolatzailetako bat, eta gaur besta eguna antolatu dugu euskal kultura eta euskera kalera ateratzeko, eta Iruña herrian euskal kulturaren inguruan lanean dabiltzan kolektibo guztiak biltzeko, eta hori da pixka bat helburua, batez ere guztiak elkartzea, harreman horiek sendotzea, eta nola ez, urtero aldarrikapen kutsu hori ere izan dugu, beti izan da zer aldarrikatu, eta garai hauetan zoritxarrez ere bai, azken boladan hainbat eraso egon dira euskararen aurka, eta hori ere Euskal Jaiaren antolakuntzatik salatu nahi izan dugu publikoki. Orduan, goizean kale jirak egin ditugu, hor parte hartu dute Iruña herriko erraldoiek, dantzariek, musikariek eta joaldunek ere bai, hainbat kaleetan ibili dira, merkaderesen herri kirolak ere izan ditugu, eta hor pixka bat bereziena zen automozketa buruz-buruko bat izan dela, eta oraintxe hemen egin duguna udaletxeko plazan ekitaldi nagusia izan da, aurreskua dantzatu dute dantzatalde bakoitzeko pertsona batek urteurrena, bosgarren urteurrena zelako, eta borobil batean jendeari eskaini nahi izan diogu aurresku hori, eta orain kale jiran joaren gara bazkarira, Redin pasealekuan montatu dugun karpan eginen dugu bazkaria, eta arratsalderako hainbat kontu ditugu, dantzaldia eginen dugu Redinen, gero Kalderiria kaleko tabernek prestatu dituzte hainbat kontzertu, Iruindarrok elektrotxaranga ere arratsaldean ibiliko da Aldezarreko kaleetan barna, eta eguna bukatzeko eta borobiltzeko kontzertu gehiago, baina horiek Redin pasealekuan izanen dira.
Julen naiz, Txantreako konpartsako kidea naiz, eta gaur Euskal Jaia ospatzen ari dugu. Eta bertaratu gara Iruñerriko konpartsak, gehien bat auzoko konpartsak, Sandu Zelai, Bustintxuri, Errotxapea, Mendillorri, ez dakita azten zaidan konpartsaren bat. Baina, eta gero katalandar bi konpartsa etorri dira, Mendillorrirekin eta Errotxapearekin, horiek bai ez dakidala nondik datozen zehazki, baina, baitere, aurten katalandar kutsu hori izan dugu baitere Euskal Jaian. Eta bereiztu gara burgoetan zehar, guri tokatu zaigo Nabarriako burgoa, eta elkartu gara gero ekitaldi nagusirako udaletxe plazan urtero egiten dugun bezala. Eta egun polita beti bezala. Egon gara pizkat euriarekin, euria egingo zuen edo. Baina, azkenean guraldia baretu du eta ongi atera da dena. Gorritxo sistemas de descanson atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki eta erlaxatu baterako behar dituzun produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu zure atsedenaz arduratzen, horretarako kalitate handiko eta punta-puntako markak jartzen ditugu gure bezeroen eskura. Gau eta egunerako deskanso sistemetan espezializatua gaude, sofak, besaulkiak, koltsoiak, somierrak, oheak, etxerako osagarriak. Hurbildu zaite Iruñan daukagun edozein dendatara eta arreta personalizatua jasoko duzu, etor zaite. Gorritxo atsedenean aditua gara.